Hortxe, hor ikusten duzuen buia txuri horretan, orain ahatez inguratuta dagoen horretan, horren azpian dago San Juan baleontzia. Red Bay da hau, inguru hau guztia. Zergatik deitzen zaion Red Bay? Honengatik, teila pusketa hauengatik. Izan ere, garai hartan, baleontzietan zetozen Euskal Herritarrek, teilak ekartzen zituzten. Teilak, garai hartan, jabetzaren simbolo ziren. Orduan, urtero berritzen zituzten, euren etxolak. Etxola haietan, balearen gantza, urtu eta olio bihurtzen zuten. Hau, eta beste ondare asko dago hemen Euskal Herritarrek utzitakoa. Horien berri jakin nahi baldin baduzu, igandeko berrian emango dugu.